Bueno, berpeito, saiatuko naz azaltzen hemen. Zuzatu zondarrutik, Durangora, Durangotik Amorobieta, bai? Generaletik junda. Urrengo da Galdakao, bai? Eta amentxe da lekua aldatzen, aldatzen got, bai? Galdakaotik pasa, tira aurrera, eta autopistatik azpitik pasakeran, hemen dauz pabioi batzuk, hemen dauz kotxeko Opelak eta hementxe bertan dago gasolindegi bat, eta zuk hemen semaforo bat daukazu, eskerraldean jarri onuntza etorteko. Hementxe parian dago basoiko kartzela, eta zuk, aurrera jo, eta eskerraldetik Burgos eruntz horregore gara juteko. Botatzen duzu hemetik, horregorera juteko, jarraitzen duzu aurrera, hemen obretan dauz, eta horak amaitzen direnean, goiko partetik pasatzen dau abiadura handiko trenaren subia dago goitik, eta justo horren azpilan dago desbiazio bat Arrigorriagaruntz. Hartzen duzu, Arrigorriagaruntz, eta sartzen zara Arrigorriagan, eta hor bertan dago rotonda bat. Hemen aparkaleku bat, eta hemen futbol zelai bat. Rotonda segi aurrera, trena gainetik pasako da, eta azpitik pasa, eta eskumaruntz jo. Eskumaruntz jo, aldapa gora, jarraitzen duzu, eta ailegatzen zara, San Miguelera. Ez dakit nola jurmia zaren, baina udaletxea eta ez dakit ametik ibiliko, hemen da ez dakit zein dan lekua. Hau da, San Miguel de Basauri. Hemen dago institutua, eta hau espada, San Miguelera espada, Basaurira bada, izango zen jarraitza aurrera, beste rotonda bat, tira aurrera, segi, hemengo, eta ja llegatzen zara Basauri handira. Honekin moldatzen zaren.